Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan bi elkarrizketatu izango ditugu. Lehenik eta behin, Navarralde Fundaziotik Angel Rekalde etorriko da platora. Eta ondoren, haurreskoletako gurasoetako elkarteko Inigo Otxoarekin hitz egingo dugu. Dena den, lehenago, has gaitezen betiko edukiekin. Ikusitzagun gaurko efemerideak. 1854ko maiatzaren 7an, Arturo Kampion idazle, euskalari, abokatu, historialari eta politikari iruindarra jaio zen. Gainera, maiatzaren 7an ere, baina 1919an, Eva Duarte de Perón, Evita, jaio zen. Eta azkenik, gaurko egunez 1956 urtean, Sony enpresa japoniarra sortu zen, 20 langile zituelarik. Pasa gaitezen gaurko lerroburuak ikustera. Ehunta hogeita sei koronavirus kasu atzeman dira Nafarroan azken egunean. Kaparroso, Tutera, Barañain, Mutilba, Txantrea, Donibane eta Mendillorrin erregistratu dira kasu gehienak. Maiatzaren 14tik aintzinera berriz irekiko dituzte ostatu jatetxen barneko aldeak. Udaran ohi diren besta ekitaldia bertan bera uzteko proposamena egin die Nafarroko Gobernuak udalei heldu den astean erabakiko dute. Ingurumeneko departamentoak 3 milioi bideratuko ditu tokiko erakundei eta eragile pribatuei zuzendutako baso berritze, basogintza eta baso azpiegituratarako. Landagarapenak 240.000 euroko diru laguntza baimendu du 2021ean ekoizpen ekologikoa sustatzeko. Nafarroko Gobernuak herritarrei Europako gaiei buruzko arreta emateko leihatila ireki du. Navarro Biloslada Institutuko ikaslek eten digitala murrizteko egindako proiektu batek Iruñako udalaren aintzatespena jaso du. Nafarroko Gobernuak Europako hizkuntza gutxituen egoera aztertzen duen liburua argitaratzen lagundu du. Urrezko banakako aizkolari txapelketa Eusko Label sariko jardunaldia jokatuko dute maiatzaren 8an larunbatean 5 herritan Lekunberrin, baita 30ko harri jasotze txapelketakoa eta emakumezkoen harri jasotze txapelketakoa. Asteburuko agenda errepasatzen jarraituko dugu. Gaur, zirku tailerra egongo da Antxoaingo Loza Kultura Zentroan arratsaldeko 4etatik aurrera lehen hezkuntzako 3. eta 4. mailako haurrentzat. Bihar, emozio artea laborategia egongo da goizeko 11etan Juslarrotxako zibiboxean 6 eta 11 urte bitarteko haurrentzat. Gainera, bihar ere eta ordu berean 100 estanpazio lantegia ere izanen da Iturramako zibiboxean. Jarduera hau 6 eta 11 urte bitarteko aurrei egonen da zuzendua. Larunbatarekin jarraituz, Gora kasete antzerki eta musika ikuskizuna egongo da goizeko 12etan Antxoaingo antzokian. Larunbat arratsaldean, bestalde, goazen 7.0 ikuskizun musikatua egongo da Mutilloako kulturetxean. 2 saio eginen dituzte, bata 5etan eta 7etan bestea. Eta biharko egunarekin amaitzeko, Zapla kopla saio musikatua izanen da 6:30 Antxoaingo antzokian. Parte hartzaileak Ainara Jeregi, Endika Legarra, Joana Ziganda, Josu Sanjurjo, Mikel Lasarte eta Sahatz Karasatorre izango dira. Igandean, bestalde, Txantreako Euskaldunon biltokiak antolatuta, txangoa eta bunkerretara bizita eginen duten goizeko 8etan abiatuta. Urkiaga eta Artesiaga inguruan arituko dira frankismoaren aztarnen atzetik. Eta bukatzeko, igande arratsaldean, 6etan, kontu kontari txotxongilu eta musika ikuskizuna egongo da Barañainen. Jarrai dezagun gaurko komunikabideen azalak aztertzen. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularra 2014az geroztik, alokairuen prezioa Nafarroako soldatak baino 3 aldiz gehiago hazi dela da. Argazkiaren bidez, Nafarroa Euskal Autonomia Erkidegoarekin mugak irekitzearen zain dagoela irudikatzen du. Bestalde, ERTEak irailaren 30 luzatuko direla jakinarazten du. Baita epaile batek material medikoa erosteko komisiorik izan zen ikertu duela ere. Horretaz gain, Gabilondok PSOEko diputatu izateari uko egin diola nabarmentzen du, maiatzaren 4ko porrotaren ondoren. Kirolarloan, Manu Kijera, Grupo Empleo taldeko atletari eskaintzen dio tartea gaurko azalean. Eta azkenik, kulturarloan, Tutera, Koreia eta Bardean Lokebiene jaialdia eginen dutela aipatzen du.
baita irrintziak ahotsaren patologien aurkako terapia berria direla ere. Diario de Navarrara pasako gara. Titularrak dioenez, autobietako etorkizuneko bidesariek Nafarroako bidesaretik 104 kilometrori afektatuko die. Argazkiaren bitartez aldiz, Iruñeko hegoaldeko sarreran merkataritza gunea, ikasleen egoitza eta bulegoak eginen dituztela jakinarazten du. Horretaz gain, foru gobernuak festarik ez egoteko beharra azpimarratu duela jasotzen du azal honek. Gainera, txertatuta zegoen ezgaitasun zentro bateko egoilar bat hildela ere jakinarazten du. Bestalde, COVID-a pasadutenak noiz txertatuko dituzten azaltzen du. Eta, amaitzeko, Gorenaren ustez, gobernuak murrizketak berrikustera behartzea legez kontrakoa dela aipatzen du. Gararekin jarrai dezagun. Titularra Euskal Herria Bilduk sagardui gaitzestea eskatu duela da, BIP txertoekin gezurra esateagatik. Argazkiaren bidez, PCB ITP-ri epaia betetzeko eta lakuari enpleguaren alde egiteko eskatzen diotela nabarmentzen du. Horretaz gain, lehendakaritzak urtebetean ez duela soziometrorik argitaratu aipatzen du. Amaitzeko, Getariako Indaux enpresako langile bat istripu bat izan eta gero hil dela azpimarratzen du. Berriara pasako gara. Titularrak dioenez, Europako Batasuna prest agertu da txertoi patentea kentzea aztertzeko. Argazkian, ITP aerokastineko langileak ageri dira, bataila bat irabazita. Horretaz gain, Jone Belarrak Unidas Podemoseko idazkari nagusi izateko hautagaitza aurkeztuko duela jakinarazten du Berriak azalean. Baita, Getarian 34 urteko langile bat hildela ere, asteburuan izandako istripu baten ondorioz. Gai aldatuz, gobernuz kanpoko erakundeek Kolonbiako poliziak azken astean 37 manifestari hil dituela salatu dutela jasotzen du azalean. Eta amaitzeko, ilargi guztiak filmaz aritzen da. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusiak Kolonbiako errepresioaren aurka Iruñean egindako aldarria azpimarratzen du. Horretaz gain, Navarra Sumak eta PSNek Zaragoza etorbidean merkatalgunea eraikitzearen alde bat egin dutela ere jakinarazten du komunikabide honek. Eta azkenik, Nafarroan kasuak 126ra jaitsi direla aipatzen du, eta positibotasun tasa 6,3koa dela. Gaurko eta asteburuko eguraldiaren iragarpenak ikustera goaz orain. Gaur, ostirala, altxatzera egingo du. Eguna hodei hondarrekin hasiko dugu, batez ere ipar partean. Baliteke goizean goiz zirimiria egitea, bereziki iparekialdean. Edozein kasutan, goizak aurrera egin ahala, garbitzera egingo du eta urdina nagusituko da. Arratsalde partean, bero hodeiak ager daitezke barnealdeko zenbait lekutan edo mendi inguruetan, eta baliteke zaparrada bakanen bat botatzea. Norabide aldakorreko haizea ibiliko da. Iparraldekoa nagusituko da eta ipar-ekialdekoa eguerditik aurrera. Temperatura maksimoetan ez da aldaketa handirik izango. Bihar, larunbatean, uda beteko giroa izango dugu. Hegoaldeko haizea ibiliko da eta eguzkiaren bat eginda nabarmen berotuko du. Temperatura 30 gradu ingurura iritsiko da edonon. Goizean, zerua oskarbi samar egongo da. Arratsaldean goi-hodeiak agertuko dira eta baliteke zenbait lekutan zerua apur bat lausotzea. Ez da baztertzen egunaren erdiko orduetan kostaldean brisa sartzea, batez ere Bizkaian. Eta azkenik, igandean ezegonkortzera egingo du. Egunaren lehen zatian hegoaldeko haizea zakar ibiliko da eta epeletik jarraituko du. Temperatura 20 gradutik igoko da. Hala ere, goizean bertan, zeruan hodeiak ugarituz joango dira eta ekialdeko zenbait lekutan lehenengo zaparradak bota ditzake. Arratsaldean, haizeak ipar mendebaldera egingo du eta ezegonkortasuna areagotu egingo da. Leku gehienetan, zaparradak botako ditu eta trumoi ekaitzak izan daitezke. Gainera, temperaturak behera egingo du eta minimoak egunaren amaieran neurtuko dira. Navarralde Fundazioko Angel Rekalde dugu gurekin, platoan. Kaixo, Angel? Kaixo. Aspaldiko? Bueno, tarteka etortzen gea, oso gustora gainera. Bueno, eta gaurkoan, etorri zara, 2 liburu ekarri dituzu, ezta? Duela gutxi argitaratuak?
Bai, egia esan, azken bola honetan egiten ditugun gauzen artean, beti aprobetxatzen dugu, ahal den neurrian, holako liburuskak eta hori, hain zuzen, lanaren testigantza edo materiala hor gelditzeko. Azken finean, herri honetan oso material gutxi daukagu, ez daukagu kurrikulum propiorik eta hori, eta behintzat hor gelditu dadila, ez? Eta jendeak beti izateko, hori da, azken finean. Seguru eskertzen dela, ez? Bereziki historian interesa dutenek eta... Etorkizunak esaten duen. Eta konta iguztu alde batetatik, Zuzenbide Piriniarra liburua? Bai. Zuzenbide Pirinearra, lehendabizi argitzeagatik ez da, Euskaldunok historikoki izan dugun zuzenbide propioa, badaude beste Europa mailan erromanikoa, erromatarrena, gaur egun zuzenbide irikoa esaten dena, zirikoa edola, eta gero germanikoa zen, holako herri germanoak ekarri zutena, konkistarena eta hori, baina Euskaldunok gure propioa izan dugu. Gai honetaz, ulertzeko, zuzenbide hori oroar izan daiteke hor zentratuta edo gauzatuta dagoela foruetan eta holako legedietan, ez? Zer gertatzen da, horren atzean badagola mundu oso bat, instituzioak hortik aterata, hortik garatuta, baita ere bestelako figurak, adibidez, herriak nola egiten ziren, konsejoak, eta batzarrak, eta auzolanak, eta ohiturak, da, azken finean, legedia, baina horren inguruan gizarte oso bat. Eta horren atzean, gizarte horren kultura politikoa. Eta hain zuzen hori da garatu duguna. Horren dela 5 urte edo egin genuen jardunaldi bat honekin, bibliografia gutxi, material gutxi zegolako, eta esan genuen, hori bilduko dugu, behintzat jakiteko zardan. Eta hortik, jardunaldi hortatik, ponentzia batzuken eta garatu genuen hori. Zer zen Zuzenbide Pirinearra? Ponentzia oso onak, Jose Luis Orellanzue, Jaume Rañé, horako espezialistak etorri ziren, eta oso lan txukuna. Zuzenbide aldetik. Orain dela 2 urte berriz, pentsatu genuen, horren atzean badago kultura bat, herri baten kultura, ez? Zer da hori? Mantentzen da, balio digu etorkizunerako hori, ea kultura politika hori oraindik existitzen da, ez? Eta hortik zentratu ginen, ez? Hortik jorratu genuen. Eta egia esan oso emaitza interesante izan zen, gehien bat ikusi genuelako herri bezala gauza asko mantentzen direla. Hemen kapazitatea, gaitasuna dagoela, amankomunean gauzak egiteko. Ezaugarri berberekin, hori ez jende, kultura oso komunitarioa dela, jendea lana egiten du batzuek besteekin elkarlanean, auzolanean, beti arazoak negoziatzen eta konpontzen, eta azken finean, hortik abiatzen, eta ikusi genuen adibidez ze lotura zegoen Zuzenbide Pirinearrarekin, adibidez kooperatiben munduarekin. Hori harrigarria izan zen, elkartu ginen kooperatiben aditu batekin, jubilatu eta bere bizitza osoan hor, eta esan genuen, Zuzenbide Pirinearra, hau da, eta zer eta, ni horretaz ez dakite, zer, baina, nahi bat zuen, nik kontatuko dizut, zer den kooperatiben mundua. Eta bera hasi zuen hori azaltzen, bere mundua, bere ezaugarriak, eta esan genuen, kooperatibak, Zuzenbide Pirinearra. Eta gauza bera zen, da herri baten kultura, ez? Hori da garatu duguna, eta orain atera dugu, liburu baten. Eta hori, hor agertzen dira, ikastolen mundua, kooperatiben mundua, elkarte, gastronomikoa, elkarte kirolen aldetik, eta hori, holako gauzen artean, ze gauza bitxiak daude, hezkuntzan eta barrez. Eta hori da, gizarte baten kulturaldetik holako radiografia, eta oso kuriosoa, eta zentu hortan interesantea. Ikusiko dugu, urrengoa ze bururatzen zaigu, ze gero ere badaude bestelako garapenak, baina igual beste zentzu juridikoago baten. Hau gehiago da kultura arloan, ez? Orduan publiko zabalago baten zaten. Bai, publiko desberdinak izan dituzke. Azken finean da gure herria, eta hau ere da memoria gune bat, beste zentzu baten. Eta esaten zuena, hau, igual oinarri juridikoa da, baina hortik gizarte oso bat eratzen da. Orduan azken finean beti tokatzen da. Garai baten bezala, foruak hor zuden eta gerrak eta bartabar, baina horren atzean bizimodu osoa zegoelako. Eta, bestetik ez, 1200 urteko konkista. Bai, hori da beste liburuska bat, txikiago, ez dakit ikusten dan,
orain dela, urte pare bat edo, komentatzen gure artean esaten genuen, garatzen ditugula gai asko, hori, adibidez bestea bezala, eta hitzaldiak, eta horako momentotan eta hori, eta gero gure kultura guzti horretatik ez dela gelditzen materialik, ez askotan elkartzen ginen, hartzen genitun adituak, bere herriko, ez dakiz zer, eta esaten, hori pena bada hori galtzea. Eta zeratik ez dugu bilatzen olako formato bat, guzti hori gero gauzatzeko material baten, ez? Eta jarri genuen hori, ez? Esaten dena libro de bolsillo, deitu diogu, historia laburra, eta da formato txikia, liburuska bat. Eta egia esan oso ondo funtzionatu dut, eta garatu dugu adibidez Euskal Herriko matxinadak, edo emakumeak historian, eta formato txikian, baina, behintzat, aditua ez dena eta hori badauka nundik heldu jakiteko olako gauza interesanteak, ez? Kasu honetan hartu genuen beste gai bat, berez jorratua dago, baina ez zabalduta, ez dago gizarteratu, eta da 1200 Nafarroako konkista. Nafarroa garai hartan, gutxi gora bera izango zen gaur egun Euskal Herria deitzen duguna, lurraldetasun aldetik, eta hori zen Nafarroa. Pixka lehenago zen oraindik Iruñeko erresuma. Baina garaia hartan, hain zuzen 1180 edo 70 inguru hortan, aldaketa juridiko batzuk izan ziren, eta erresumari eman zioten beste formula bat. Eta deitu zioten, ez Iruñeko erresuma, baizik eta Nafarren erresuma. Eta zentu hortan, Nafarroa. Aldaketa kurioso eta oso esanguratsu eta segurazki gauza askokin lotura baduka, baina hori da beste gai bat. Beste liburu baterako. Bai. Baina, garai zailak ziren, Gaztela momentu hortan oso potente zen, eta hasi izan bere politika espansionista, eta orduan Nafarren kontra ere gogor ibiltzen zen ez, eta konflikto batzuk eta hori. Eta momentu bat, ahulezi baten momentuan aprobetatu zuten Nafarroa erasotzeko. Eta ahulezi hori kurioso izan zen, ze Euskaldunen aliatua zen Ricardo Corazón de León. Iparraldean, Akitania zena inglesen eskuetan zegoen. Jatorriz, Ricardo Corazón de Leonen ama zen Leonor de Akitania, bertako erregina. Eta orduan, hori zen, iparraldekoa, horiek ere Gaskoiak, Euskaldunak eta baita ere Nafarren aliatua. Momentu hortan, bera oso sartuta egon zen gurutzadetan eta hori, eta bere momentuan hil zen. Olako borrokaldi baten, hiri baten, ez da zer, zauritu zuten eta hil zen. Eta, hori aliatu potentea zen. Eta orduan Gaztela ikusi zuenean, Nafarroa isolatuta eta aliaturik gabe zegoela, aprotxatu zuen eta saiatu zen, Nafarroari alik eta gehien lurralde kentzen. Eta orduan, horren ondorio izan zen, lehendabizi sartu zirela Gasteiz inguruan, setiatu zuten, egon ziren 9 hilabete Gasteiz setiatuta, eta bitartean aprobetxatu zuten inguruko lurrak nahiko despopulatuak zeuden gara hartan, ez zegoen jende gehiena zegoen gaur egun Nafarroa esaten duguna. Eta hiri bakarra aparte zen Gasteiz eta Gasteizen guzti horren ardatza. Gasteiz kontrolatuta, ingurua jan zuten. Eta orduan, azkenean Gasteiz ezin eutxi edo, azkenean, entregatu ziren, horregon ziren, tenente egon zen, gainera figura historiko interesantea, Martin Txipia, ezaguna da eta hori, eta, Gasteiz konkistatu zuten, eta horrekin, Nafarroari kendu zioten, gaur egun, Baskongadas edo, deitzen, ez da literalki, baina gaur egun, Gipuzkoa esaten duguna, Arabaren zati gehiena, eta Bizkaiko, Durangaldea eta bar, eta, Baskongadas deitzen, eta kendu zuten. Ondorio, ondoriorik nabarmenena historian, hortik aurrera hori ja ez zela Nafarroa. Horiek ja ez ziren Nafarrak internazionalki, jenden artean, eta hori, Nafarroa beste gauza bat zelako. Naiz eta beraiek Euskaldunak Nafarrak eta hor. Orduan, beraiek ez ziren sentitzen gaztelarrak. Orduan, mantendu zuten bere, Euskaldunen izena, baskoak ziren, baskongados, eta nahi dezu moduan ez, bere identitate etnikoa, beraiek ez ziren gaztelarrak, ez ziren baskoak. Eta horiek, Euskaldunak, País Basko, ez da, nahi dezu moduan. Besteak berriz, Nafarroan jarraitu zuten, beraiek ziren Nafarrak, eta dauzkagu Baskoak eta Nafarrak. Eta gaur egun, batzuk sentitzen dira Euskaldunak, baina ez Nafarrak, eta beste batzuk esaten dute beraiek Nafarrak direla, eta ez Baskoak. Eta esaten zu, herri bera, eta zatiketa baten bitartez, borroka, gerra baten bidez,
olako eskizofrenia zatituta gaude, eta, behintzat, jakin behar dugu, horti datorrela, ez? Hor, interes batzu zeuden, interes noski beti bezala, lurralderen gozea, beti, baina baita ere, garai hartan, euskaldunak oso trebeak ginen itsasoan. Bai merkataritzan, bai balen eizan, eta hemengo marinelak mundu mailan oso importante. Hor badago anekdota bat, pixka lehenago horren 1160an edo lako zer, Benjamin de Tudela, Tudelako judio batek egin zuela mundu mailan Europa, Mediterraneo eta egin zuen bidei bat. Eta dago liburu bat hori ez, El viaje de Benjamin de Tudela. Oso ezaguna eta oso interesante. Bera judioa zen, eta egin zuen rekorrido bat, hori ez, hiri judien artean, ez? Bere kontaktuak mantentzeko eta hori. Guk esaten dugu hori dela Euskaldunen Marco Polo tipoa, ez? Marco Polo. Eta liburu hortan, bera kontatzen du. Ailegatu zela Alejandriara, Egipton, ara ailegatu eta ikusi zuen, Alejandria zen munduko porturik potentena gara hartan, Mediterraneo erdian eta hori, eta han zeuden, Veneziako itsasontziak, Genovakoak, Erromatarrak, eta hau eta beste eta Nafarrokoak. Eta, gero, zuk esaten duzu, nola Nafarroak? Gaur egungo Nafarrak, ez dago itsasoa, gara hartan bai. Eta, itsasontzi Nafarrak zeuden, eta Gaztelarrak berriz ez. Ez da existitzen, bera aipatzen ditu, zeintzu zeuden, eta Gaztelarrak ez. Garo, Gaztelak zeukan, kriston gozea. Garo, garai hartan, balearen olioa adibidez zen konbustible importantena. Gaur egun petroleo deitzen duguna, esaten duguna, funtzioa betetzen du, adibidez Amsterdamen eta holako tokitan, bere, hiriko alumbrado esaten dena, argiak eta hori egiten zuten baleen olioarekin. Eta hori zen, dirutza. Eta orduan, hori kentzeagatik, hori zen arrazoi bat. Eta horrekin lotuta oso kurioso, konkistatu zutela guzti hori, militarkita bar, eta orduan, karo, garai hartako hiri importante, hiri, entre comillas, herri txiki batzuk, baina marinelen hiriak ziren ez, Getari, Hondarribi, Donosti, Mutriku, eta barrez. Eta orduan, honek egin zuena berehala konkistatu, eta 6-8 urtetan, hoiei mantendu, rekonozitu, beraiek zeuzkaten foruak. Hiri foruak, Karta Puebla edo, berehala. Eta orduan esaten zuten, adibidez Getarikoa mantendu da, eta esaten du, se reconocen los derechos eta foruak, eta dauzkazuen foruak, lehendik Nafarren garaietatik zenezkazuenak. Eta orduan esaten duzu, garbi da, lehendik hiribilduak zirela, Karta Puebla zeukatela, forua zeukatela, eta hauek, etorri eta, gu oso magnanimoak, ematen dizu lehendik zenituenak, ez? Bueno, oso kurioso da. Badaude gauza... Halako anekdotak liburuan datoz? Nola? Halako anekdotak liburuan datoz? Bai, batzuk bai. Ez dakit denak, bai. Baina, behintzat hor agertzen da konkistaren azalpena, zergatik, ondorioak, eta hori oso interesantea da, gertaera hau ez da batere ezaguna gure artean. Jendea, pensatzen du, betidanik izan dela, eta Euskaldunen zazpiak bat gure banaketa, hori dela, betidanik, ez? Ez da konkistaren ondorio bat. Egia da, Euskaldun artean, Nafarroan, hemengo lurralde banaketa tenentzien bitartez zen. Eta horregatik daukazu, adibidez, Lizarraldea, Baztan, Bizkaia, baina ez oraingo Bizkaia bizik, garaiko Bizkaia asko txikiago zen, ez? Eta Gaztelak, Nafarroen kontrako garapena bultzatzeko egin zuen, indartu Baskongeetako jauntxoen lurraldetasuna. Adibidez, lehendabiziko momentuan aliatu bezala zeukan López de Haro, Bizkaia. Eta Bizkaia txikiago zen, baina nola aliatu potente zen, eta gainera nahiko Nafar zalea batzutan aliatzen zen, eta hor jokatzen zuen makiabelikoki batzutan zurekin eta beste batzuk zure kontra, eta zegin zuen, eman zion lurralde gehiago. Eta horrela, bihurtzen zen, lurralde baten jabea, eta nolabait, Nafarroekin ez zen basaio, edo zen morroi, edo ez zen jaun bat, baizik eta zen, pareko personajea. Eta orduan ze eman zion, Bizkaia gaur egun ardatz dena, Uribe Kosta eman zion alde batetik Enkarta herriak,
eta beste aldetik Duranga aldea. Eta gaur egun, Bizkaia esaten duguna, orduan gauzatu zen, 1212an. Eta izan zen hori, Bizkaia indartzeko Nafarren kontra. Berriz Araba eta Gipuzkoa oraindik ez ziren existitzen, eta oraindik 200-300 urte bere gora berekin. Baina azken finean guztia dator konkistatik, fetxa honetatik. Estrategia bat. Bai. Eta ez dakigu, hori da, jendea pentsatzen du Gipuzkoa, ni Gipuzkoa naiz. Beti da nik, hori Fidelissima Bardulia, nunkoan superata hor zegoen jarrita, ez? Bardulia, Gipuzkoa zen Bardulia. Ez du zer ikusi, historikoki Bardulia ez dakigu zen dagoen, baina baten batek jarri zuen, eta orduan Gipuzkoak era Barduloak. Bueno, oso ondo. Eta bestetik gauza hauek bai dokumentatuta daudela. Bai, badaude, hau historia da, bestea dira mitoak. Horako historietan mitifikazioak eta leyendak eta erabili dira tope. Bueno, jendeari gustatzen zaizkio, ez? Fantasiazko. Bai, eta interesat hori ere izkutatzeko bultzatu da nahita. Hor ere badago, momento baten historia guztionen mamia garatuzun tipo batek Garibai izan zen, Felipe Bigarrena, Espainiako enperadorea, horren idazkaria izan zen, bere garaian. Eta honek egin zuen Euskaldunen historia, bere erara, noski. Eta gauza interesante esaten ditut hori ez, baina espainolen ikuspuntotik. Eta gero urrengo historialariek beti hartu dute berzio hori bai. Eta gainera berzio maltzurra. Hori gainera, ni horitzen naiz holako historialari batekin hizketan, berak esaten zuen, eske Garibaik ez du hori esaten. Garibaik ja berez kontatzen du bere erara, baina orain esaten dena askoz maltzurrago da. Jun behar duzu gutxienez oinarrira, iturrira, eta hori irakurri. Eta, interesantea bai, baina espainolen ikuspuntotik. Osea, gure ikuspuntua hau da. Eta, bestalde, bi liburuak euskaraz daude? Ez, hau bai, hau egina dago euskeraz. Hain zuzen euskeraz oso gutxi dagolako, hori da gure arazoa. Beste erronka bat. Gu daukagu nolabaiteko akulturazio oso sakona, eta badago baita ere, aritu garela komentatzen, nolabaiteko kontzientzia dagoela, ez? Baina kontzientzia hori mugatua da. Orduan, batzuk ikusten dute euskararen gaia nahiko mugatua dagoela, nahiko oztopatuta edo, eta orduan zentratzen dira, euskara. Eta beste batzuk ikusten dute historia, baina erderaz. Eta euskaraz, edo zer gauza euskaraz, baina ez historia. Egin behar dutena da, euskaraz, landu, historia, kimika, geografia, holako gauzak, ez? Eta orduan, garatuko genuke dena euskaraz. Baina ez dago, oraindik ez gara horreka hortara ailegatu. Kasontan bai, kasontan. Interesantea badago beste puntu bat, eta da, egilea berez wikilaria dela. Eta hortik gainera hartu nion, laguna da, eta eskatu nion. Berak, holako lanak egiten du Wikipedian. Eta euskarazko Wikipedian holako gauza badaude. Eta interesantea da, baina baita ere batzuk ez dira beti ara sartzen, eta Wikipedia beti mugatua da, eta hor badago nolabaiteko borroka oraindik hori gauzatzeko, hor dago leian, ez? Baina, egin behar dira olako estudioak eta baita ere finkatu, ez? Olako materialetan, hori da, ez? Baina, bera, esaten zut, hau berez gainera egin dugu wikilariekin koedizio moduan. Beraiek beste alor baten muitzen dira, gu hemen, liburu idatzietan eta hori, eta hau egin dugu denon artean koedizio baten, hori ere Euskaldunen ohitura erratua da, oso. Orduan hizkuntza ez, denek ulertzeko modukoa izango da inor? Bai. Hori bai, oinarri bezala, oso erresa, oso xamurra, oso sintetikoa, hau da, esaten dena erderaz libro de bolsillo, errez hurbiltzeko eta ulertzeko, hori akontzientzia. Eta orain, ze beste proiektutan zabiltzate, beste 1000 liburu prestatzen? 1000 gustatuko litzaiguk, baina bai, hor gabiltza gauza desberdinak. Egia esan, bilduma hortan bestelako gauzak atera ditugu, eta ni gustatuko litzaidake, hor buruan daukat espalditik beste gai bat, adibidez, euskararen historia, eta holako gai interesanteak, baina modu errezean hor jartzea, ez? Baina, hori egin behar da. Engainatu behar ditut idazleak. Zeka, holako idazle gainera hemen ez dago dirurik ez dago zer, eta hau egiten dute militantziagatik. Eta daukate 1000 proiektu, eta daude beti salsa desberdinetan. Eta hor lapurtzea, orain... Baina garrantzitsua da, ere gizarteari
liburu hauek eskura izateko aukera ematea. Bai, eta baita ere da pixkat aprobetxatzea beraiek egiten dute kriston lana, eta esaten da, momentu baten, zuk egindako lan hortatik atera apunte bat, eta modu erresean hori, eta hori ere bide egokia da. Askotan sartzen zea tesi doktoral baten edo ikerketa baten eta ez dakit zer, eta hortik ateratzen dira 11 ideiak, bai, beste bat, pixkanaka ez. Modu simpleagoan eta erreseagoan. Bai, ulertzeko modu. Orain bidean, bide motzean daukaguna da, aurten dira 5 urte noaingo batalla izan zela, ez? Eta horren arira eskatu diegu olako lagunei, apunte batzuk batalla horri buruz, batalla eta inguru. Eta, gure asmoa da datorren hilean hori ateratzea badauzkagu, hainbat historialari, ez? Joseba Ziron, Álvaro Adot, Pello Monteano, Iñaki Sagredo, Patxi Zabaleta, Jose Luis Orella, eta hori ez, bakoitzari artikulo bat gai horri buruz. Eta orduan nola bakoitzak badauka alde desberdina, adibidez Iñaki Sagredo kontatu digu, ez dakiz zer rekorrido egin zuten gaztelarrek, armada nafarra engainatzeko eta harrapatzeko, ez? Beste batek, marko internazionala, beste batek egin du, garai hartan, ez dakit, gauza desberdina, personajeak eta... Nik liburuak irakurtzea, ez dakit, baina zuen zutea behintzat, bai, oso interesgarria dela. Gure herrian dazkagu historia pila. Eta gainera horrek markatu baitu eta utzi dugu ondorio batzuk eta oso gureak hori ezagutu behar dugu. Eta problema da, hori, ez dakit, ez da gola gure agendan. Eskura, agian ere. Bai, badaude gauza pila. Eta gu jarraituko dugu hor. Guk jarraituko zaitugu, gonbidatzen orduan. Gustora etorriko gara. Ez dakit ja bukatzeko zerbait azpimarratu nahiko zenukeen, ala mezuren bat. Ez, hoxe, ikustea, aurten hori esan dudana, ez, noaingoa hor dagola, eta jarraituko dugula bide hortatik, eta, aterako dugu hori, segurazki zabalduko dugu, igual, egunkari batekin edo hori promozio gisa, eta hor eskuragarri egongo da, eta ikusiko duzu. Baina, bestela, eskerrak eman zuei, holako aukera emategatik. Mila esker. Zuri, Angel, beti plazerra. Beste bat arte. Plazer bat niretzatera, eskerrik asko. Udalerrietako albisteekin jarraituko dugu. Atarrabian, herriaren tarteko Ultzama ibaiaren ingurunea leheneratzeko eta haren hidraulika hobetzeko plana egin dute. Txostenak San Andres eta Longraf zubiaren parean Ultzama ibaian egin daitezkeen ekintza zuzentzaileak jasotzen ditu. Eta txostena bera eta baita puntu garrantzitsuenen laburpena udalaren webgunean aurki daitezke. Bestalde, gaur, arratsaldeko 8etan Rebel Jazz Quartet bandaren kontzertua izanen da Kulturetxeko antzokian. Sarrerak 5 eurotan eskuratu daitezke txarteldegian eta 4 eurotan interneten. Gainera, bihar 900 La leyenda del pianista en el océano antzezlanaz gozatzeko aukera izanen da antzokian, arratsaldeko 8etan baita ere. Ikuskizun honetarako sarrerek 4 euroko prezioa dute txarteldegian eta 3koa interneten. Eta Atarrabiarekin amaitzeko, Una lectora desaforada antzerkia egonen da igandean arratsaldeko 8etan antzokian. Obra honetarako sarrerek ere 4 euroko prezioa dute txarteldegian eta 3koa interneten. Zizur nagusian, udalak lankidetza hitzarmena sinatu du Nafarroako Futbol Federazioarekin datozen 10 urteetarako. Nafarroako Futbol Federazioaren esku utziko dira futbol zelaiak lurralde selekzioen entrenamenduetarako eta partidetarako. Beti ere, udalak eta Ardoi Futbol Klubak berak okupatzen ez badituzte. Espazioak erabiltzeko hitzarmen horren ordainetan, udalak 55.000 euro jasoko ditu pinar bat zelaiko belar artifiziala ordezteko diru laguntza gisa. Iruñarekin amaituko dugu. Iruñako Navarro Bideoslada Institutuko ikasleek lehen saria jaso dute Iruñeko udaleko ikaskuntza zerbitzuko proiektuetan. QR kodei esker eskura daitezken ikusentzunezko pilulen bidez. Teknologia berriekin eta internetekin lotutako zereginak modu erraz eta praktikoan egiten irakasten duen proposamenari esker. Ekimen horren xedea eten digitala murriztea da, teknologia horiek hainbeste ezagutzen ez dituzten pertsonei bere egitea lagunduz.
Navarro Biloslada Institutuko Teknologiako ia 80 ikaslek proiektu horretarako egindako 78 bideoak alor tematikoetan banatuta daude. Pertsona bakoitzak une bakoitzean behar duen azalpena erraz eskuratzeko moduan. Google eta Chromebook, Google Classroom, Google Docs, Google Slides, Google Drive eta Google Meet dira aukeratutako alor tematikoak. Guztiak, etxeko konfinamenduan ikasleek etxetik lan egiteko erabili behar izan zituzten tresnen ingurukoak. Ikus entzunezko piluietarako sarbidean 4 karteletan bilduta dago. Kartel horiek modu didaktiko eta intuitiboan erakusten dituzte QR kodeen bidez, alor tematiko bakoitzean eskuragarri dauden bideoak. Ideia, etxeko konfinamenduan sortu zen 2019-2020ko ikasturtearen azken txanpan. Egoera berriak behartu zituen hala irakasleak nola ikasleak egokitzera eta batzuek une hartan ezagutzen ez zituzten informatika tresnak erabiltzera. Tresnak bere egiteak aukera eman zien internet bidez gero eta ohikoagoak diren ekintzen tutoretza bideo txikiak egiteko ideia garatzeko. Eduki horiek guztiak era bisualean ordenatu eta aurkeztu ondoren, orain egindako lana lagungarria izan daiteke edozein herritarrek erabilitako edozein tresna erabiltzean izan ditzakeen zalantzak argitzeko. Proiektuan landutako kurrikulum edukiak dira, besteak beste, bideo tutorialak sortzeko bideo edizioa, dokumentu digitalak eta inprimatuak editatzeko edizio grafikoa, Chromebookaren erabilera G Suite ingurunean eta haren aplikazioetan ordenagailu baten oinarrizko funtzionamendua eta ezagutzak software librean eta lizentzia softwarean, Google Driveen eta G Suite aplikazioen testu prozesadoreen edo kalkulu horrien inguruan eta bar. Kaixo, Inigo, zer moduz? Kaixo, ongi. Bueno, konta iguzu pixka batzuek, haur eskoletako gurasoek sortzen ekin eta dindaiarekin batera elkarlanean, ekimen bat antolatu duzu ez, parkean euskaraz, izenarekin, eta zertan datza pixkat ekimen honek? Bueno, guazi ginen pixkat hori, haur eskoletako gurasoen artean hitz egiten eta esaten genuen, eman dugu urte bete oso pankarteroa, esaten genuen, oso reivindikatiboa, eta esaten genuen, eta zeo zer egin daiteke konstruktiboa dana, eta inoren dependentziarik gabe. Eta pentsatun, egunero guaz parketara, eta bertan ze euskara gutxi entzuten den, Iruin herrian. Gaude guraso euskalduna, badaude ume euskalduna, antolatu beharra dago. Eta hortikan atea zen, parkean euskaraz, astean, orain ingo ditugu maiatza eta ekainan 3 saiotxo, Iruin herriko puntu ezberdinetan, 6 talde osatuko ditugu. Eta hori, izango da, dindaiaren baliabideekin, elkartzea bi sei adintartean dago ume bat bere guraso batekin, guraso izan behar da euskalduna edo euskalduna, eta bertara joatea, eta jolas, eta tailerrak, eta euskaraz egin. Orduan, parte hartzeko baldintzak, zer da, aurra ez, 2 eta 6 urte bitarteko tarte horretan egotea, eta gurasoetako bat euskalduna labentzat euskaraz ulertzea. Hori da, baldintza dira, 2-6 adintarteko izate umea, hau da, aurreskoletako ibiltarietatik gorakoak, eta aurrezkuntzako kursoak, kursotan daudenak eskoletan. Hor, ingo ditugu 2 azpitalde, aurreskolakoak eta LH bat, eta gero bestaldetik LH bi eta LH iru, eta baita gero gurasoa izan behar da euskalduna, edo ia euskalduna, pintzat hartzailea, edo bestela gurasoa ez bada, izatea senide bat, eta senidea ez bada, izatea lagunen bat. Guk errestasuna jarriko izkiogu jendeari, baina euskaraz izango da, eta hori beharrezkoa da, bai. Eta zenbatelo, esan duzu, elkartuko zaretela? Ingo ditugu 3 saio, maiatzeko
azkenengo 2 astetan eta ekaineko lehenengoan. Baina gero iraietik aurrera, bueno, maiatze ekainekoa da proiektu piloto, pizkat berotzeko. Ja iraietik aurrera nahiko eskiniko dugu 6 talde, osea, 6 auzo eta herri hauetan, alba da gehiagotan, iraietik aurrera esan bezala, eta eskolaz kanpoko eskaintzarekin batera. D-ereduko ikastetxetan, zabalduko dugu beste igeriketa, futbito o dena delakoekin batera. Badaude hor proiektua. Eta orduan izango da iraietik aurrera, astero. Eragina eukitzeko astero izan behar du, ez? Eta orduan, saio hauetan zer egingo da? Aurrek eta gurasoek elkarrekin jolastu, ala gauzak egin, tailerrak eskulanak? Bueno, eukiko ditugu begirale batzuk, dindaiakoak, eta beraiek, beraiek badia profesionalak, beraiek ikusiko dute ze joku ze tailer izango dien egokiak interakzio egoteko, aur guraso, aur, hor, azkenean taldea euskaraz funtzionatzeko, eta ez dakigu, baino izango dira jolasak, umen jolasak, batean margotu, bestean soka saltoan, bestean egia esan ezakit. Bueno, orduan ere predisposizio bat, ez? Behar da, parte hartzera eta mugitzera, aktibo egotera. Bai, izan behar da, bai, aktibo. Izango dira talde txikiak ere, pizkal lotxak ere, azkenan badaude guraso asko, hemen Iruñerrian batez ere, bueno, igual badia euskalduna, baino erdararako joera handia dute, edo zailtasuna dituzte, edo, bueno, baldintza pila bat, eta, bueno, hoiek ere eroso egoteko ere gauzak antolatuko diauren modura ere bai. Eta guztionen helburua zein da pixkate aurrek haien aisialdian euskaraz egitea, haien artean, familiekin? Helburua da euskara hezkuntzatik ateratzea eta ikustea beste nunbaiten ere egiten dela, normalizatzea talde batean eta talde horrek segida eukitzea. Eta ume horiek ikustea, bueno, ez gara bakarrak, ez gara arraroak, hemen badago jende gehiago, eta hori dana ikustea oso potentea da. Bueno, aldela, talde hori egonkortzea denboran, eta hurrengo urtetan, eta adinean aurrera dijoaztela, aldatu, ez da, talde osatu, euskarazko talde osatu. Eta aurrera egitea eta egonkortzea, hori da helburu nagusiena. Eta talde desberdinak egingo dituzue hizkuntza mailaren arabera? Ez, ingo dugu dena bat. Bai, orduan adinaren arabera, ez? Bai, batez ere ingo dugu ezberdindu taldeak pizkat adinaren arabera. Baina, bueno, gero ere nastuko ditugu, ez dakit. Egia esan ez dakit. Maiatza ekainean pizkat ikusiko dugu, jendeak ere iradokitzen aldu zer egin, adibidez entzun genuen, guraso batek esan zuela mural bat egin dezakegu. Parkean euskaraz eta ume txikie behian ostoekin eta eskuekin margotzea, ez, metro batera arte, euren eskuekin edo ostoekin, horrelako gauzak egitea. Azkenean, bueno, ongi pasatzea, taldea egitea eta zer egingo dugun azkenean kasi gutxienekoa da. Bueno, eta aipatu duzu ez, Iruñerriko herri edo auzo desberdinetan izanen dela, badakizu esaten konkretuki zeintzutan den? Bai. Txantrea, Ansoainen, Arrotxapean, gero badago beste bat, hori iparraldean, gero badago Iturraman, Donibane, deitzen dugu talde hori, ze aurreskola dago Donibanen, baina Amaiur dago Iturraman, orduan Iturrama Donibane, gero dago bat Arrosadian, eta azkenengoa da Sarrigurenen. Jaso dugu ere jendeangatik interesa inainen iteko eta beste nunbait, eta intentzioa da zabaltzea. Irailean, aipatu duzu bezala. Guk, hau dena pentsatu genunean ikusi genituen referente batzu, da badago adibidez Donostin, eta Donostin auzo guztietan, eta inkluso auzo batzutan, parke baten baino gehiagotan, iten dute modu antolatuen eta udalak antolatzen du. Eta izena dauka parketarrak. Eta, bueno, hori guretzat izango zen la leche, baina, bueno, gutxinaka.
Bueno, bai, nonbaitetik hasi beharko da, ez? Hau lehenengo kursoa da. Eta orduan, bueno, aipatu duzu talde txikiak izango direla, ez? Baina badago mugaren bat, esan nahi dut, ala, depende zenbatzen den bat talde gehiago egingo dut. Bai, baditugu aforo minimo eta maksimoak. Zer dela eta, bueno, osasun neurriengatik alde batetik, baina beste alde batetik ere, baita ere, bueno, guk eskatu ditugu diru laguntzak Euskara bidean. Eta eskatu dugu hainbesteraino, ez? Eta horrek ere mugatzen du aforo minimoa eta maksimoa. Baina bueno, minimoa dia 8 familik izena ematea talde bakoitzean, hori lortuko dugu denetan, lortuta daukagu ja. Bai, izen ematea badakizkigu eta oraindik ez da bukatu. Eta aforo maksimoa hor igual edukitzen aldugu problema. Bueno, señale ona. Bai, señale ona da, datuak oso ongi doaz egia esan. Bai. Benen, bueno, oraindik aipatu duzu ez, tokia badagola, eta norbaitek interesa izango balu, nola egin daiteke izen emateko, begiratzeko ez, teinkokitan badauden plazalitzen. Dindaiaren web horrian, hor sartu, eta hor agertzen da Parkean Euskaraz. Eta Parkean Euskaraz sakatuta gero, badago galdetegi bat, galdetzen duna umearen adina, izena, gurasoaren izena, ze taldetan nahiko luke parte hartu, eta, bueno, zer gutxi gehiago. Bai, batzuk ez? Bai. Orduan, bueno, aipatu duzu minimora iritsi zaretela, beraz, somatzen duzue jendeak honen nolabait eskatzen zuela halako ekimen bat sortzea edo halako zerbait egotea? Ez dakit, bueno, ni konkretuki ikusten dut Euskararen asuntoa pixka eta apalduta baino motivazio gutxi ez, bai, de eredua zabaldu da, aniztu da, ez, baina erabilpenari begira estankatuta, ez, pixkat, eta agian ez dakit jendeak ze pentsatuko zuen, baina bai jendeak behizuela pixkat autoestimo hori altxatu, ez, eta horrelako zerbait. Askotan ez dakigu jendea nola da bilen, eta horrelako gauza batekin pizgarri izaten alda. Gainera ez, agian gero parketan egonda, jende gehiago ikusiko zaituzte, eta agian jendea interesatuko da. Bai, tare hori ere pentsatu genuen, paisajistikoki ere potentea da, ez? Jartzen dugu kartel bat hemen da, Parkean Euskeraz, eta jendeak ikusten dut, zertan daude horiek da. Bueno, hori ere, bai. Bueno, orduan orain lehenengo froga hau dator, eta gero irailerako ez, imaginatzen dut, berriz ere informazioa non ipiniko duzu, Dindaiaren bitartez? Bueno, ikusiko dugu, lehenengo ingo dugu egindakoaren irakurketatxo bat, 6 taldetako arduradunok, eta hortik aurrera, ber iraian, nola zabaltzen dugun, nola egiten dugun, talde gehiago sortzen aldien, edo ez, edo ikusiko dugu. Vale, orduan, poliki. Bukatzeko, ez dakite nor ez, eta zergatik animatuko zenuke izten ematera? Zergatik, bueno, zergatik argia da, bueno, guk zabaldu dugu, behitu, kanpaina honetan zabaldu dugu Parkean Euskarazeko kartela, baina zabaldu dugu ere bai komiki bat, dala kontzientziazio ariketa bat da, ez? Eta hor agertzen da, agertzen dira ume batzuk egiten 1 metroko ibilbide bat edo, eta pasatzen dira silo batzuen azpitik. Eta siloak botatzen die margoa, ume bakoitza daraman motxilan, ez? Motxila baino dia 3 bonbona, eta bonbona bakoitza da hizkuntza bat, gaztelera, engelera eta euskera. Eta horrek, bueno, hor pasatzen dira, ez? Eta bakoitza jasotzen du margoa, segun etxean dauka, lehenengo siloa da etxeko giroa, eta hor daukan euskera, bigarrena da hezkuntza arautua, eta hor daukan euskera, ze neurri daukan, eta 3. da isia, eta hor ze neurri daukan euskera, eta orduan batzuk bukatzen dute euskerakin topera, beste batek bukatzen du 3 laurdenean, beste batek ia zerrez, bueno, pizkate refleksio hori egin nahi genuen, eta orduan, zein animatu, bonbona goraino berdez eukin nahi duenari, simplea da, askotan, de eredura eramatearekin ez da nahikoa. Eta hori argia da, behintzat Iruñan.
Ez da nahikoa. Behar dena dia, referentziak eta esperientziak etxean, hezkuntza arautuan eta isian. Eta beste gauza gehiago behar dira ere bai. Baina transmisioa 3 multzo horietan eman behar da, ez? Eta orduan, bonbona berdez goraino ikusi nahi duenak, 3 multzo horietan aukerak eman behar dizkio bere umeari. Orduan, hoiei zuzenduta dago. Gainera ez, justu 6 urtetan arte adin oso garrantzitsua da, ez? Hizkuntzak garatzeko. Bai, aipatzen dugu hori, ikaspenen oinarria dela 0-6 tartea. Eta hor ere bai, hizkuntzaren barneraketa. Eta, hor biltzen den motxila, gerora, gauzak erreztuko ditu. Orduan, esperientzi guzti horiek 0-6 adin tartean ematen badia, oso importante da. Gero ikasten alda, noski. Gero, badaude beste kasu batzu, baina hor egiten den guztia oso onuragarria da. Mila esker. Zuri. Eta nahi duzuen arte. Hori da, kontatuko diguztu irailean azkenan. Aber, irailean hitz egiten dugun berriz. Hori da, mila esker. Venga, aio. Gaurkoz, hau izan da guztia. Mila esker horregateagatik eta asteburu ona pasa. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.